Mas historia de si que importante te ala. Eta hori kendu digute. Frantzeko eskoletan, gureetan, Euskal Herrik baden ez zer ez daipu. Beraz, eskualde, eman dezagun, eskualde, hitz neutro bat erabiltzearen, eskualde ezberdinen historia desagertu da Frantzia. Frantzeko erresumaren historia baizik ez da agertzen. Zen, historia kentzea, memoria kentzea duzu. Eta memoria kenduz gehoz, Alzheimer egiten zara. Ez gure herrialdeak Alzheimer egin dituzte. Taulaz nahi duten asakatzen digute buruan. Eta dena guratxean ebitzea ber eskaldera. Eta gerla derrait denak egiazki guratxean ebitzea. Borronteari buruz. Baina, bai, hola gobernatzia ere txago da. Bai, jo, historia ez da absolutu bat. Historia ez da errepikatzen. Baina, historiak uste dut ekeiak emarten dizkigu. Adibide simple baten aipatzeko, Harri Zaharrekin Etxeberriak egiten dituz. Lurrera joan ziren leheneko etxeak, eta guai Harri ez beste etxe batzuk egiten dituzu, beste estilo batean, eta beraz, historiak materia batzuk uzten dizkigu, zerbait berri egiteko. Hala. Jo, historia baino gehiago kontada niretzat hizkuntza. Hizkuntza gabe euskaldunik ez dago. Euskaldunik gabe eskolerria zer da, eremu bat. Ba, historikoa, geografikoa, baina ez da nazio bat, ez da kopuru bat, ez da herri bat. Eta orduan, egoaldean bat zuntzuten ditut. Behin bat zuzenean entzunan intzalde batean nintzen, eta bizkaitar batek bilboaldeko zen. Edo, bai, bilbo ingoko hiri handi bateko zen. Eta erantzit eskorak ez du, baina euskal baskoa naiz, eta ez zuen izkutzaren behar ez zuen ikusten, hoi da, txarena, zuen ikusten. Eta gaur euskal izkireko batzuk entzuten dituko, hizkuntzaren ageroko utzi behar da. Eta hemen hasi ginelaik, hemen batan, eta Mauren bi izonek erantzitaten, ez elarekin egin da, bi aldi diferentes, ba, ekonomia lehenik salbatu behar da. Eta gero hizkuntza eta kultura, bata eskuineko ezen. Bestea ezkerreko zen errien bat. Ba, ekonomia ez da sekula salbatua izanen. Ekonomia beti krisian dago. Kapitalismoa dakigu beti krisian dela. Eta ondoko ekonomia ez dakigu zer izanen den. Baina nik badut beldurra ekonomia beti txekatzen, bilatzen ari beharko dela. Eta ez dela sekula salbatua izanen. Eta geroko usteak eran nahi du betik usteak. Tuai behaz euskal ezkerreko buru batzu eta no. Hizkuntza, sobera aipa, denen biltzeko eta independentzian edukitzeko. Independentzia zertarako. Independentzia ez da helburu bat. Medio bat da. Medio bat da, behaz populu bat, nazio bat hobeki, zaintzeko, garatzeko, eta. Eta euskara galduz gehoz, ze egin nahi duzu. Espainia txiki bat, Espainia handiaren onduan. Eta zer gatik ez Espainia handiak egon horrez gero. Espainiol izatekotan. Eta Espainiar izatekotan, de facto. Eta hainbeste lanhar, hainbeste pena, hainbeste sakrifizio, eta gero Espainia txiki baten erantzutzeko.
на сртаку. Беште Испанијона го навела чао исотеко. Бисико е бурува, беште аусуа го навела чао исатија утеда. Ори е ста идеал бат. Еста валио дуен седе бат. Бистан да денек шехатсен ду, билатсен ду хоеки бисицијат. Ez baita ez bada, hauzua, hauzukoa baino, abarratxago izatea. Horrek ez du funtsi, enetzat ez du funtsi. Beraz, borrokazta indartzen horrekin. Eta katalanen etxen buek usi behar du. Hizkuntzari, iziariko atxikimen duga dute. Eta nihan, izan naiz, Olerkarien topaketa batzuk antolatu zituzten hango buruzaiek eta euskalari herrikoek. Lau katalan, lau euskalun ginen. Eta behin gertatu ginen emazti eta bi, eta ni, biak. Mahain batean, eta inguruan ziren bortzei zazpi katalan. Usai ez zuten dutzela katalanez hasi ziren, eta jo eskusatu ziren. Ez, emaztu da aitzina. Nik ulertzen dut, frantsesa, espainola, eta jo biarnesa ere belarietan dut, eta ia bena ulertzen dut. Eta lasai, eta beste emaz ere ez duek segi zuen hizkuntza. Eta bategatik espainolaz ari behar bat duzue, adio katalana ez. Eta, ara, nara segitu zuten. Eta, ara. Euskaldunak ezkin nuen hori ginen. Bat, bakarraan gati. Espainiolaz edo frantsesez egin ginen. Eta, eni hori ongi beritzait. Hizkuntzari, zen hizkuntza hasta soilik komunikatzeko tresna bat. Pertsatzeko eta sentitzeko tresna bada lehenik, eta hori New York, ja ez du erraiten, kasik New York ez du erraiten. Hizkuntza, hitzekin pertsatzen dugu. Hitzi gare bai halako impresioak eta baditu. Eta zerbait zehaztu nahi duzulaik, hitza behar duzu. Hortxetan pasatzen den, lau zanamuko bizidun hori zer da. Edo ardia da, edo behia da, edo zerria da, edo astua da, edo... Orduan lagakizun, klarkiz zer den. Bez Platonek erantzuen, hitzekin, hitzen bitartez, pentsatzen du, eta hala da. Denik hori. Eta euskaraz pentsatzia eta beste hizkuntza batetan pentsatzia, ez da arras berdin, ez da arras berdin. Beheziki, euskara, hizkuntza konkretua da. Ezin zara luzaz mitzatu deuse erran gabe. I frantzese mitzatzen mitzaizu luzaz, luzaz, gauzan dirik erran gabe. Euskaraz, ez. Hor, zehatz eta zorotz eta praktiko izan behar da. Eta errepotxu hoi, ebrearari egiten zaio. Abaiduna, ebreare Biblia. Idatzi dute, eta gitzen bat idazleki, eta gehortik ebriarrez eta literatura bat iziarri aberatxada da, eta pentsakera bat ere. Ez beti eriusotzoa, ateoak ere badira, ebriarrez, arrez idazten dutenak, eta ez da berdin, behaz frantzesez eta eskolaz pentsatzea. Euskarak konkretua izateaz gain, harremanetarako ere zer indar handia du. Eta beziki lokutiboan. Lokutiboan, behin ez zuten lan nola ditzen da. Elustondo kasetalaria da. Eta elkarrizketa bat egiten zuen, bastane. Eta emakume xahar batek galdetu zion. Ez nor zira. Nor zaitut zu. Nor zaitut zu. Ahoi, hoi da.
eskorak baduena eta beste jatzezak ez duena. Nola lotzen, nortzen garen entzulearekin. Edo, bai. Hara. Hoi ez zinda asmatz. Eta egiten zuen behar egipuzko ara, eta honer, eta klasiko baten, eta nor zaitutzu, azte jarrak. Hoi bulita da. Eta hoi, Nafarroan eta iparaldean, bada. Iparaldean. Bai, lukutibua Lapurdin, zazaldera gutiago, Lapurdin barneat, eta basina barren, ez zuberuan, eta bastanen, bizikin martzu da.